Gaur festarako herri honetan goizen atera zaiguna. Berso kantura etorri gera ni eta nere laguna. Txalo batekin hartu dezagun Naparroko txapelduna. Eskerrik asko gaur jaso baitut txalorikan goxoena. Enuen uste eta ze sorpresa zintzo esateko dena. Txapelik inoiz jaso ezarren hori ez baita problema. Txalondi batez hartu dezagun Euskal Herriko onena. Hemen txapelak izaten dira sufrituta garestiak. Julio gere lortuta dauzka lortu dituen izpiak. Nere palmare soiek ez dira zuenak bezin guztiak. Baina musean irabazita dozen erdi badizkiak. Erat musean, Zegamaldean, baju dagola nibela. Hemen baduzu gero aukera, nahi bazenu dena dela. Ni ibili naiz zurekin asko, orain nabilen bezala. Jendeak gehien zu maite zaitu, ta hori ez da txapela. Ara Juliok nun utzi nauen orain lausen guz josia. Eta egin dit presentazio ona bezin berezia. Nere barruan badet zalantza, badet temata hauzia. Jendek zergatik maitatzen duen atetxo itxusia.
Ate itxusi hori ez baitzen, zuzaren bezain sendoa. Jendeak maite zaitu baituzu, zu personez barrengoa. Nik horren beste meritu ez dut, hainbesteko izangoa. Gipuzkoako 6. da, Nafarroko lehenengoa. Matematika hori aztertzen ez daukagu lan xamurra. Lehenbizikoa 6. ematen zidak bildurra. Geuri begira egin diagu oraingo saio apurra. Orain kantatu parekoari gero alkarri egurra. Beraz pakeak egin detzagun, ta segitzagun txistetan. Nifikatu naizuen platerek utzitako albistetan. Iaz denajan aurten sobrante badago fuente hoietan. Gero eta txerri gizenagoa hiltzen da abazixeta. Abalziketan jendeak dauzka, jatun honenaren famak. Baina Julio gaur harritu naik, ni pantleko panoramak. Gure aurrean dagon gizonak hemen egin ditun janak. Gaztaiarekin irentsi ditu, bigotego hile danak. Babatxiri on egin daiola, ta segidezala hortxe. Hemen saltxitxa ta irugiar, bazen nahiko haragi protxe. Udaletxe hainik mejora bat, jendea baitago goxe. Aragirik anjateztu lantzat prepatu behar da zehose. Atxifarean tokatu data, kantatu egin beharko. Hiru saltxitxa garbitu ditu, txorixoa ere franko. Odolkia 2 metro ta erdi oso ona zegolako. Ta serbileta ez du irensten, urdin xamarra dalako. Azken honekin bukatzen ditut patxirekiko esanak. Egia bada sartu ditula gaur horren besteko janak. Bapoz hartzen dut egia esan behar banituzke danak. Ondokoari poz emateio apetitua daukana. Apetituko lekua dugu Abaltziketa herria. Ia
Julio aspalditxotik neogorri igerria. Jana sobrante dago maietan dadanak guri gerria. Jangabe guzi degunarekin aziliteke txerria. Zuze idea berriro ere deituko zaizu bombero. Hemen badago janaia sobran, txerri batentzako edo. Naizta hauekin borborka jarri litezken hiru putxero. Kontuz txerriek jaten baitute, egunero, egunero. Txerrik egunero jaten duela, ez da zaila jakiten. Gure ezkera bate jangabe, neurri ontakoak irten. Kolesterola ikus dezaket begietan irakiten. Herri honetan inok ez aldu analisirik egiten. Aber zubeldia ez da enteratzen, ez du lo egin primeran. Ikusten baitut despistatua dabilela nunbait egan. Gaurko eguna disfrutatzeko egunak merezieran. Analisiak egiten dituzte txerri festako bezpera. Hauek urdaia latz jaten dute egia garbi esan da. Eta ikerren kolesterola 300 joan da. Azukreare 200 gora aurki egingo dut danba. Ta aste guztia pasatzen diat, lau letxuga oso janda. Lau letxu osto janda zabiltza, ez ardo eta ez pintxo. Neikuan gana joan nintzen ni, ta etzen bromatan mintzo. Esan baitzidan ai Julio Soto bizi zara sobra txintxo. Kolesterolik ez duzu eta azukre berriz gutxitxo. Mediku jauna beti aitzen da erabat zintzolanean. Ta arrazoiak ematen ditu behinkoaten garenean. 22 urte pat betetan nago ni zure parean. Ta azukrea etorri zaigu, gaza joan zaigunea. Dagoeneko sartu baigara, Elduaroko karrozan. Triglicerido ta azukrea ikerrek tope du bolsan. Nik berriz daukat hortik gutxitxo,
Ez daukat nahikoa pozan, perfekzioa aurkiliteke, gure erdiko baldosa. Julio Gala esan du eta hain desberdinak geragu, 100 kilo eta 70, bi disko buruz buru. Gaitzak gehienak neronek dauzkat esan dezaket seguru. Gaitze barruan eukitzekore lekue izan behar du. Gaitzak berdintxu tiratzen baitu, argal nola gizenetik. Iker Zubeldia orain artean ezagutzen nuenetik. Aste burutan pasatu oizen otorduan regimenetik. Oain aste tartez ere hasi da, alkate jarri denetik. Behin behar zenuen da, zuzen zera mintza, egunean 6 pintxo, esfortzu bortitza, bazkar instituzional sufritzen gabiltza, ez pentsa errezatanik alkaten bizitza. Ez pentsa errezatanik alkaten bizitza. Lehen fabrikan lanean, antzegon lehenago, oain berriz despatxuan, askoz lasaiago. Periodikua letzen dun jakindanago, oain bersotako daki lehen baino gehiago. Oain bersotako daki lehen baino gehiago. Egunen 7 pintxo sartzeitut estera, Gerio periodikoa leitzen dut ostera, beti sekretaria ogie ostera, tagoazila berriz ardiak estera, tagoazila berriz ardiak estera. Beraz 6 pintxo, goizean lehen bizi, konbra egiten dizute, ez da hainbat krisi, ardiak ere jezten ditu bixi-bixi, Juan Carlos erregeak nahi lukeola bizi, Juan Carlos erregeak nahi lukeola bizi. Mundu hontan badago hainbat errege mota, datanak bizi dira, golpe gutxi jota nien azu joango, ez safari horta, aukera nahiago detoiagorrak bota, aukera nahiago detoiagorrak bota. Zuberaz oinagorra duzula interes,
Tagu jende normala beti buzo beltzez, zu berriz despatxuan ta egin ezerrez, berriz egongo da mundua aldrebes, berriz egongo da mundua aldrebes. Udaletxean hola zeudek komeriak, kanpotik behidatuta honen inbiriak, kailo gutxi ezkerrak berdin eskubiak, ordenadora pizten oantxe ikasiak, ordenadora pizten oantxe ikasiak. Ba hori eharra da, ohartu naiz jada, besteok hortan gehitxo genekin behar bada, Microsoft Worda Excel aukerarik bada, alkate excelente bat izango zara. Alkate excelente bat izango zara. Danetik ikastea hemen komeni da, Microsoft eta Chroma Googleen arira, eskaner impresora badute dizira, ta eune pasatzen diak baka popi beira, ta eune pasatzen diak baka popi beira. Askok ez dakite zer den baka hori, Pentsamendu lizunetan ezin horregori, hor batzuk sumatu ditut orain gori. Beibe hor dardi erosten da ongi, hori da baserritarren aplikazioa. Nik horraspaldi hartu nun jubilazioa. Engantxauta egon zan nere sozioa. Legezarrera iten dut lehengo ofizioa. Zumarragako feritan joan ginen gubiak. Ikusi genitun kriston komeriak. Hango behor kastaino eta han poni zuriak. Aiek erosi naita entzulen erdiak, bertan azaldu ziren zuen herritarrak. Ta omen zera matzaten kartera eharrak. Baina beti izan dira gastazen kaskarrak. Iker denak ez daude kantatu beharrak. Guri behintzat gosaria pagatu ziguten, Aurten alain dute berdin jundan urten. lehengo aztu egin zait soilik dakit aurten. Urrengo urtekoare pauta utzi zuten. Herri hontan badago borondate lazar, Ta horrek ematen digu guri esperantza. berrizko atekore animoa galtza. Urrena joango gara Zumarragarantza. Nik bibe hor badauzkatan salgai jartzeko. Bat plako xamarreta bestea antzeko. Eleganteak dira aurreko zatzeko.
Zinturoi bat nahikoa lepotik lozeko, baina saldaiteko osonak dira. Denak ez esateko nion baina tira. Pista batzuk ematea igual komeni da. Batak izena du Pike besteak Shakira. Nik behorrei ipintzen baitiet izena. Danak ere dauzkate kostila zuzena. Shakira dago Julio bezain gizena. Agorritin itxita pentsu amazena. Aina berdintxu dio zer da bat pentsua. Belarrak atea du neretzat zentzua. Maia zaeltzen danean haze deskantsua. Zaldia ernari eta behorra antzua. Alaxe izaten da baserri askotan. Hori gertatu oida behorta askotan. Guk ez urrik ez dugu kantatzen bersotan. Gurean katua ernai bat egotekotan. Ia esan ditugu esan beharrekoak. Ez esan beharrekoak gaur kantatzekoak. Hemen eman ditugu pista kompletoa. Ezagutu ditzagun oain tabernakoak.